Badago andobo bat. Musikarize. 1912en jaizo zana gaurkolako egun baten, uztailak 14. Gaur 114 urte beteko zan zauen. Okiman jaizo zan, Oklahoman. Bera da Woody Guthrie. Folk abeslaria, musikaria, konpositorie, idazle estatubatuarra izan zan. Eta beran abestizetan, langileen nekazarizen eta migratzaileen eta gizarteko pertsonarik baztertuenan bizipena jasotzen zauen. Depresio handizen eta Dust Bowl izeneko hondamendi ekologikoaren garaian herrialdean zehar egin zauen bidaiatu. Eta bidai horretan ikusi zauen pobrezize, desberdintasunek, eta bide bakokeri horrek, musikaren bidez kontatu zauen. Beran lanik ezagunenak, This Land is Your Land. Herriaren, askatasunaren eta lurraren banaketa bidezkoago baten aldeko ereserkia bihurtu zan. Berak Guthriek musikie entretenimentu hutsalez, baino askoz gehiago ulertuten zan dauen. Protesta eitzeko, memoria gordetzeko eta ahotsik ez daukien pertsonei ahotsa emoteko tresna batelez. Beran eragina izan zan gero Bob Dylan eta ondorengo hainbat musikariren izandako eragine. Protesta kantua eta folk modernoaren erreferente nagusietariko bat da andobo hau. Eta ondino be, beragaz akordaten gara. Gehien bat gaur, beran urtebetetzien, beran 114. urtebetetzien. Bueno, ta bagoez, beran, Woody Guthrien kanta batzukaz gaur gure omenaldi txiki honetan. Ah, aurrera, lehenengokue, This Land is Your Land, nire lurraldie, zeure lurraldie da. Berak Woodyren kanturik ezagunenetariko da. Edo behintzat eragin handizena okin zauena. Lehenengoko entzunaldi zen, Estatu Batuetako paisaiaren eta lurraren edertasuna ospatuten dau. Baina beran letran sakontasune mezu kritikue da, lurra eta herrialdearen aberastasuna esan esango, edo esan, esan biko zan, gitxi batzutan, eurena bakarrik. Danona baino. Ia non nork entzuten badatxon, oneri gizonari gaur egun. Hanera lurralde horretan, 250 urte intxaubie, uste dut. Jabetza pribatua, pobrezia, gosea eta aberastasunaren banaketa desbardina jartzen dau azalien, eta zalantzan be bai. Bueno, azkenien letrak imitzen dauena zalantzan galdera bat da. Herrialde bat benetan guztizona da? Pertsona guztizek aukera eta askatasun bardinek al dauiokin? Estatu Batuetako folk musikaren ereserki handienetariko bat bihurtu zan, eta hainbat belaunalditik, kantatu eta, ber interpretatu egin je. Big high wall there that tried to stop me. Sign was painted, said private property, but on the back side it didn't say nothing. This land was made for you and me. When the sun comes shining, then I was strolling, and the wheat fields waving, and the dust clouds rolling. A voice was chanting as the fog was lifting. This land was made for you and me. This land is your land, and this land is my land. From California to the New York Island, from Redwood Forest to the Gulf Stream waters. This land was made for you and me. Bueno, bagoz orain beragaz Woody Guthrien omenaldi txiki honetan beran urtebetetzen bigarren kanta bategaz. Kasu honetan, Deporti dako izena, Deporte. Planet Week at Los Gatos. The crops are all in. Kanta hau 1948zen Kalifornian izandako hegazkin istripu baten oinarritzen da. Bertan 28 nekazari migratzaile mexikar hil zien. Border, you pay all your money. Baina komunidade askok be ez hauen beran euren izenik be aipatu. Deportatuak. Rosalita, adios, mis amigos, Jesus y Maria, you won't have. Berak Guthriek pertsona haren gizatasuna berreskuratu gura izan zauen. Izenak, familiak, ametsak eta bizitzak eukiezela gogoratzeko. My father's own father, he waded that river. They took all the money he made in his life. Euren beran letrak zalantzan, edo salatuten dauena da migratzaileen lan egiteko beharrezkoak dizela. Baina gero baztertu, kanporatu edo pertsona anonimo bihurtuten dizela. Goodbye, Rosalita, adios. Beran mezue oso indartsu esan zan. Maria, you won't have a name. Eta inork ez hauen egin biko zan etiketa huts batera murriztu. Pertsonak bakotxak izena eta duintasuna dakolakon. Migrazioaren, arrazakeriaren eta langile migratzaileen eskubideen inguruko protesta kanturik garrantzitsuenetariko bat da. A lightning that shook all our hills. Who are all these friends who are falling like dry leaves? The radio said they're just deportees. Goodbye to my Juan, goodbye, Rosalita, adios, mis amigos, Jesus y Maria. You won't have a name when you ride the big airplane. Oh, they will call you, they'll be deportees. That's all I can remember. Bueno, ba, pentsa leike, beran, Woody Guthrien, edo salatuten zan dauena, honek, kantak, da okin bidu kontuten morroi hau 1912en jaizo zala, ba, hortik urte, 100 urte baino gehiago, eta onino, ba, kontu bardinikaz gabiltzela. Bagoez hirugarren, kantigaz gure omenaldi txiki honetan berari, Woody Guthrieri. Honetan, edo momentu honetan entzungune da Pastures of Plenty, bakizu ni ingelesa non gudan. Pastures idazten da, Pastures of Plenty. Kanta honetan nekazaritzako behargin migratzaile baten ikuspegitik berba eitzen dau berak Guthriek. Berak langileek herrialde osua eitzen dau zeharkatu, berue, hautse, baldintza gogorrak jasanez. It's a mighty hard road that my poor hand has hoed. Da zetako ba bestintzako janarize landatu eta batu ahal izateko. Dusty road. Out of your dust bowl and westward we rolled, and your desert was hot and your mountains. Eta hau dingo eurek sortuten dauila lurraren aberastasune. Baina halan da guztiz be pobrezizen bizi dizela. Etxe fijorik barik, segurtasun barik. Letrak kontraste hori azpimarratzen dau. Herrialde oparoa eraikitzen daben pertsonak dira, baina Oparotasun horretatik kanpo geratzen dizenak. Kanta honetan be bai langileen duintasuna, euren ekarpena eta bidezko baldintzak aldarrikatzen ditu haurgaitxik nekazaritzako langileen eta migratzaileen aldeko kantu simboliko bihurtu zan. And we go with the wind. California and Arizona, I make all your crops. And it's north up to Oregon to gather your hops. Dig the beets from your ground, cut the grapes from your vine, to set on your table your light sparkling wine. Green pastures of plenty from dry desert ground, from that Grand Coulee Dam where the water runs down. Every state in this union us migrants have been. We'll work in this fight and we'll fight till we win. Well, it's always we ramble, that river and I, all along your green valley I'll work till I die. My land I'll defend with my life if it be, 'cause my pastures of plenty must always be free. Bueno, ta azkenengoko kantara ingu omenaldi txiki honetan, Do Re Mi dako izena, Woody Guthrie, hauez. Depresioan dire guez orain. Edo lehen esan duten The Dust Bowl hondamendiaren ondorioz Kaliforniara joandako familia pobren egoeran horretara kontatera. Asko Kalifornia paradisua zala uste zauen. Lana, janarize eta bizimodu hobie topako dauila bertan. Baina bertara heldutien dirurik ez, ez badakoien okitze zan dirorik, atiek itxita topaten zan dauen. Guthriek ironiaz azaltzen dau dirua daukanarentzat bakarrik dala paradisua. Letrak amets amerikarraren alde ilune erakusten dau. Lan egiteko prest egotea ez dala nahiko. Sistema ekonomikoak pobreen kontra itzen dauenien. Migrazio ekonomikoari, desberdintasunari eta aukera faltsueri buruzko kritika zuzena da do re mi hau. Paradise to live in or see. But believe it or not, you won't find it so hot if you ain't got the do re mi. You want to buy you a home or farm that can't deal nobody harm, or take your vacation by the mountains or sea. Don't swap your old cow for a car, you better stay right where you are. You better take this little tip from me, because I look through the want ads every day. But the headlines on the papers always say, if you ain't got the do, re, mi, boys, you ain't got the do, re, mi. Why, you better go back to beautiful Texas, Oklahoma, Kansas, Georgia, Tennessee. California is a garden of Eden, a paradise to live in or see. But believe it or not, you won't find it so hot if you ain't got the do, re, mi. Bueno, benetan bitxize eta oso konprometite bera Woody Guthrie. Beran omenaldi txiki honetan, entzun duzen honetan lau kantatan.